Airerik ederrenean guztiok batera. Airerik ederrenean guztiok batean. Kanta Jesusen sortzea, haren zerutik jaistea. Etorri da gure gana, oi zer zoriona. Etorri da gure gana, oi zer zoriona. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, abenduaren 30ean kokatzen gara, Eguberri egunaz gozatzen, 8 urreneko egun hauetan, eta gure jangoikoari eskatzen diogu gaurko egun honetan, bete dezala geure anima bere bizitzaz, gure jainko aur egindan bizitzaz. Eta presta ezagun geure bihotza, geure anima. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, tapakea lurrean haren gogoko gizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedenkatua zu, gorespen zuri, auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoikoa eta guztialduna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna jainkoaren bildots aitaren seme. Zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik jauna, zubakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, gizaragia hartuz, zeure semeak izan duen jaiotza berriak azkagaitzala behin betiko. Bekatuaren aintzineko ustarpean gaudenok. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta reg bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Joan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zuei, ene seme alaboi diotsuet, barkatu zaizkizue zeuen pekatuak Jesu Kristoren izenean. Zuei gurasoei diotsuet, ezagutzen duzue hasieratik den ura. Zuei gazteoi diotsuet, garaitu duzue gaiztoa. Berriro diotsuet, ene seme alabok, ezagutzen duzue aita. Berriro diotsuet gurasook, ezagutzen duzue hasieratik den ura. Berriro diotsuet gazteok, indartsuak zarete, zuen gandago jainkoaren hitza eta garaitu duzue gaiztoa. Ez maitatu mundua, ez munduko gauzarik ere. Norbaitek mundua maite badu, ez dago harengan aitaren maitasuna. Izan ere munduan den gauza guztia, grina txarrak, begietatik sartzen denaren gutizia eta aberastasunaren arrokeria, ez dator aitagandik,
mundutik baizik, eta mundua badoa, baita haren grinak ere, jainkoaren naia egiten duenak berriz, betiko irauten du. Jaunak esana, postu bedi lurra, postu bedi zerua, alaitu lurra, postu bedi zerua, alaitu lurra. Goretxe jauna munduko herriok, goretxe jaunaren ospea eta indarra, goretxe jaunaren izen ospetsua. Postu bedi zerua, alaitu lurra, sartuaren tenpluan eskaintzak eramanez, gurtu jauna ura santutasunez agertzean, ikara zaitezte lur osoa haren aurrean. Postu bedi zerua, alaitu lurra, ezazue nazioetan, errege da jauna, sendo ezarria dago mundua, ez da koloka egongo, herriak zuzen bidez ditu epaitzen. Postu bedi zerua, alaitu lurra. Aleluia, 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 aleluia. Argitu du egun santua, zatozte herriok, gurtu ezazue jauna. Argi handia jaitsi da gaur lurrera. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburtik. Aldi hartan, bazen profetesa bat Ana zeritzana, Fanuelen alaba, azerren jatorrikoa. Urteetan oso aurreratua zen, gaztetan eskondu eta 7 urtez, senarrarekin bizi ondoren, alargundu gelditu zen, eta baitzuen 84 urte. Gau eta egun tenpluan egoten zen, barau eta otoitz, jainkoa zerbitzatzen. Ordu hartan, han gertatu zen, eta jainkoa goresten eta aurraz mintzatzen hasi zitzaien Jerusalemen askatasunaren zain zeuden guztiei. Jesusen gurasoak, dena jaunaren legeak agintzen duen bezala bete ondoren, Galileara itzuli ziren, beren herri Nazaretera. Aurrak hazten eta indartzen zijoan, jakinduriaz betetzen ari zen, eta jangoikoaren grazia berekin zuen. Jaunak, esana? Eskerra zuri jauna. Gaurko evangelioa atzokoa baino lehenagokoa da. Kokatu gaitezen pixkat. Atzo, Jesus 12 urtekin geneuken geure evangelioan, gaur pixkat lehenago. Juten da tenplura, eta emakume bat aurkitzen duan. Profetisa bat, Ana izenekoa. Bere bizitza jangoikoa goratuz bizi da. Barau eginez, otoitz eginez, eta jangoikoa zerbitzatuz. Ana saltzen da, Jesus
Eta anazaltzen da Jesus, eta Jesus ari deitu eta hitzegin egiten dio. Eta Jerusalemen askatasunaren zait zeuden guztiek aitzen zuten Jesusek esandako hitz haiek. Honekin evangelio motza dugu gaurkoa, baino zerbait esatekoa dugu, zerbait esaten digu oso importantea. Askotan geure bizitzan edo jende askori aitzen diogu, bai bera otoitz egiten duela, eta jangoikoa ez diola inoiz ezer esaten. Eta baitare guk ere hori sentitu dezakegu, ez? Baina hori ez da hola. Jangoikoaren presentzian eta ana bezala jartzen baldin bagera geure tenpluan, jangoikoaren aurrean, bera hitz egiten digu. Gutako bakoitzari, zuzenean, animara. Baina, askotan geure komodidadean jartzen gera, eta ez dugu ezer egiten jangoikoaren alde. Eta nahi dugu, jangoikoa aitu. Eta jangoikoa aitu alizateko berarekin bat egin beharra dukat. Atzo, emakume on bati, bihotzoneko emakume batek, esaten zidan konfiantza osoz, esaten zidan, Jon, ni urtarrila bateko mesetara ez naiz etorriko. Eta nik esan nion nabal, Nik esan nion, mesa politia da, ez? Jangoikoaren ama ospatzen dugu, eta baina ez naiz etorriko. Eta holako baten galdetu nion, eta zergatik ez dezu etorri behar, urtarrila batean. Siesta goizean eta denbora ematen dizu gauzakiteko eta baina txekoak datozkit. Eta azkenean berak esaten zidana, ez da? Etxekoa datozkit eta gauz asko inberra ditut, behaiei zerbitzatzeko, ez? Ez zan bakarra, zerbitzatzen ibiltzen zan pertsona, ez? Eta ez naiz etorriko. Eta zen nio, bale, oso ondo. Eta gero ni etorri nintzen, eta, porque ikututa igandero, ez da faltatzen, emakume ona fededuna, Eta pentsatzen jo, zer errezadan gu jangoiko alde batea ustea geure gauzak egin alizateko. Egia da, dan hori segurazki batean etxera bat etorriko zaigula. Egia da. Edo gu bat ematen etxea jungo gea, oso ondo. Baina jangoikoaren presentzio horretan bizi alizateko ez daukagu denboratxo bat ateatzeko? Zein errezadan jangoikoa alde batera ustea, ez? Eta zue pentsatu, gaur esaten dizuetan gauz honekin, dijoala azpiko mezu bat, Ez. Adibide gisa ekarri dizuet. Eta askotan jarri bergea ana bezala. Jakin da gauz asko ditugula, baino gauz importantea zein dan. Desberdin behar dugu, eta gaztetxo batek esaten zian egun hauetan, ez dakit desberdintzen zer dan importantea eta zer dan urgentea. Eta oso importantea desberdintzean, zer dan importantea gure bizitzan eta zer dan urgentea.
Importantea inberra daukagu eta urgentea itxoiti bauke. Eta guk askotan importantea alde batera uzten dugu eta urgentea segituan eginez. Coopers, honekin bukatzen dugu, Coopers esaten zuen, lo importante en la vida es saber que lo importante es lo más importante. Berriz esaten dut, Lo importante en la vida es saber que lo importante es lo más importante. Ana, esta buena mujer, tendría cosas muy importantes, cosas muy urgentes en su vida, seguro. Se quedó viuda, sí es verdad, pero tendría pues sus cosas, ¿no? Pero las cosas urgentes no le quitaban de la cosa importante, ¿no? Y nosotros muchas veces, y yo también el primero, mezclamos muy mucho las cosas importantes y las urgentes y no las separamos. Y le damos mucha más importancia a las cosas urgentes que propiamente o casi siempre son nuestras, que a las cosas importantes que propiamente nos ayudan pero no son nuestras. ¿Me explico? Es decir, las cosas importantes nosotros normalmente estamos involucrados en eso. Pues tengo que hacer la comida del 1 de diciembre, de 1 de enero. Muy bien, es una cosa importante. Pero una cosa urgente, perdón. Pero una cosa importante en mi vida es cuidar la relación con Dios. ¿Por encima de qué está? Uno de otro. ¿La comida del 1 de enero me dará la salvación? ¿O el culto a Dios del 1 de enero también me dará la salvación? Para saber qué es lo importante en la vida, tan solo tenemos que ver si aquello que estamos dándole vueltas perdura en el cielo. Si perdura en el cielo es importante, si no, es urgente. Soy un poco tajante, pero es así. Me tengo que comprar un pantalón. El pantalón es urgente, no tengo otro, pero es importante. ¿Me dará la salvación el pantalón? No, pues entonces puede esperar. Estoy dudando si ir a misa, no ir a misa, rezar, no rezar, hacer un acto de caridad o ayudarle a esta buena persona. ¿Esto perdurará en la vida eterna? Sí, pues corremos a por ello. Ahí nos ganamos poco a poco esa santidad del día para que se refleje en el futuro. Gure salbatzailearen etorreraz eta jaiotzaz posturik esan dezaizkiogun apalki. Jesus jauna, herri guztien argi egitera etorriak zuk ekarritako berrion pozgarriaren testigu gartxu izan gaitezen, eska dezaiegun jaunari. Jesus jauna, herri guztientzat itxaropen zarena, zeure jarraitzaileon jarduerak denei zeure aurpegi maitetxua erakutsi dezaien, eska dezaiegun jaunari. Jesus jauna, zuk sortutako elkarteari eta gizon emakumei guztiei zeure hitzaren argia eta zure ogi bizi emailetik banatuko dieten apaiz bokaziodunak izan ditzagun eska dezaiegun jaunari. Jesus jauna, jangoikoaren jakinduaria zarena, munduaren lilurak utzirik, egiazko bizibideak zuregana aurki dezagun eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatu azu jauna, zeruz lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurrain indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau xengo zegu, betiko zorenaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, orain eta beti. Bedeinkatu azu jauna, zeruz lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau,
matxindarrak eta gizakeren lanak sortua, hau esango zaigu betiko zorionaren edari. Bedenkatu dazu jauna, orain eta beti. Bideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hartu jauna bihotzonez zeure herriaren eskaintzak, fedez aitortzen dugun egia zerutar sakramentu honen bidez lor dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santo, jainkoal guztiun beti erekorri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da geure bihotzetan. Eta orain jangoikoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen, nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zeure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, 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 diren guztien jainko jauna, zeru lurra betegi dauzka zure bizira. Osana zeru bedenkatuha jaunaren izenean datorrena. Osana zeru joienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorre. Egitzazu bada santu gardeuek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei emantzien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriena. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen dugun, Jesus. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean goreztzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezakun, gure aita zeruetan zerena,
santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu nezkero. Ez gaitzazutziten taldigan erortze, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pake agurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorenaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea ospita indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure lizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu lizari pakea. Eman batasuna, errak bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa. Emaiguzu pakea. Unamen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak entzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Niz nahi zinor zunere etxean zartzeko. Baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Hor zaude Jesus, aldarean, gordena izaitut, bihotzean, zeruetako jauna handia, eginik gure janaria. Hor zaude Jesus, aldarean, gordena izaitut bihotzean. O maitetasun ugaria, gizonarentzat gehiegia. Hor zaude Jesus, aldarean, gordena izaitut bihotzean. Egin dezagun otoitz.
Hoi jainko, Eukaristian parte izateak eman diguzu, egizu sakramentu honek eragin ditzala geure bihotzetan bere fruituak, eta sakramentu hori hartzeak egin gitzala gai zeure doaiak hartzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, pare bat ohartxo alde batetik jakin dezazuela urtarrilan batetik aurrera, arratzaldero eukiko dugula Eukaristia Amen parrokian. Todos los días a partir del 1 de enero tendremos la Eucaristía, celebraremos la Eucaristía aquí en la parroquia. Datorren urtarrilak 6an, arratzaldeko 7etan Donostiako Buen Pastorrean, Artzainonaren katedralean irikiko da Ate Santua. Kardenala dator, ez dakit zein kardenal, baino espreski Ate Santua irikitzera. Arratzaldeko 7etan izango da. Erregegunean, arratzaldeko 7etan. Ni segurazki joango naizela. Nahi balin badezue, lekua baukat kotxean. Bestalde, okerrez balin banago, 12an, igandea, uste dala, goizean Loiolako santutegian ere Ate Santua irikiko dute. Ez dakit ze ordutan, adieraziko dizuet, baino Loiolan ere igande goiz batean izango da. Banimatzen zaituztet Ate Santutik jubileu urte honetan pasatzera eta indulgentzi plenaria hartu ahal izateko. Bedeinkapena jasotzen dugu. Jauna zuekin eta bedeinka zitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Bihotzutuaz belenagoazen, aingeruari dara gudeitzen. Bihotzutuaz belenagoazen, aingeruari dara gudeitzen. Aingeruari Gauaren erdian zeru garbian, eguzki berria agertu da bark. Ama Virginia zan zeru garbia, eguzkia Jesus jaio berria. Bihotzutuaz aingeruari dara gudeitzen. Bihotzutuaz belenagoazen, aingeruari dara gudeitzen. Aingeruari dara Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gauan bat izan dezazuela.